Koldo Mitxelena kulturgunetik 100 metrora dagoen Errege-Erregina Katolikoa kaleko 16. zenbakian dago gune berria. 2 solairutan antolatuta dago eta formatu ezberdineko 30.000 giri inguru jasotzen ditu. Bere abiapuntua 2004an izan zen aldundiak gaska funtsa erosi zuenean. Geroztik lan itzela egin dute katalogatzen eta antolatzen eta bereziki euskal komikiaren historia osoa jasoko duen bilduma osatzen. Euskarazko alerik zaharrenak mende hasieran argitaratutako txistu eta pospolin esaterako bertan daude eta baita Panpin izinarekin 60ko hamarkadan argitaratutakoen ale bat. Dudarik gabe gure helburua bai dela euskal komikigintzari geroz eta inportantzia handiagoa ematea eta presentzia handiagoa gure funts honetan. Komikilari eta ikertzaileen bilgune izateko bokazioa duguneak eta hori oso positiboki baloratu dute bertaratu diren zenbait euskal komikigilek. Leku honek nik uste argizpi bat ekartzen duela. Hasteko oso positiboa iruditzen zait komikigintzarentzako. Oso ongi etorria, baina gero edukiz bete beharko dugu, ez? Komikiguneak bere atal propioa du dagoeneko Koldo Mitxelenako webgunean, datozen egunetan antolatuko diren jardueren informazio osoarekin.